dela konzentrazioa, baina iruditzen zaigu importanteagoa dela, mai orokorra bakoitzean, normalidade egoera baten ez ematea eta konzentrazioa egitea. Eta nahiz eta, pues, hogeita bost, hogeita maskatxona egitea, konzentrazioa egitea eta bintzat gure aldarrikapenai aurre hoen batea. Vale, beste gauza, bueno, nota, normalki bilera baino lehen prestatuta edukitzen dugu eta gero juten gara aldatzen. Eta nota jartzen dugu lehen da biziko gauza da, iruditzen zaigula kiston errespetu falta, prentsatik enteratzea, bileraren eguna eta kontenidoa. Bale? Zatik horrela da. Ekoreka erakunden azten egin zuen pertsaurrekoa eta gaurko bileraren berri eman zuen. Eta baita ere zertaz itegin mozat. Eta, ja, kontraprogramazioa hendik handiagoa izan da. Zergatik gaur, guk amartzerritan medioi deituta genuen eta maiketan maia denez, eta zerretak deitu dio medioi amartzerritan. Eta bileran esan beharrekoa esan die. Eta zer esan die? Pues espero genuena. 125 paga extra dena apirilan ordainduko dutela, hau da, hauteskundeei begira. Bai. Eta kanosoak seigarren trieniotik aurrera emango dituztela. Bale? Eta hori da, seguro, bileran esango digutena. Bueno, guk hori, esango da, lehendabiziko gona salatuko deguna, errespetu falta hori, eta hortik aurrera ze esango dugu? Bueno, esango dugu, pues, murrizketa guztiak berrezartu behar direla eta berreskuratu egin behar direla. Hogeita hamabost orduak mai orokorreko 2010-eko akordioko berrezarpena besterik ez dela eta gu nahi deguna da 2010-eko akordioa bere osotasunean betetzea. Bai enpleguan, bai soldatetan, bai IT kasuan, eta bar, eta bar. Esango dugu, guretzat oso grabea izan zela, oso larria izan zela, hogeita hamabost ordu horiek kentzea, suposatu zuelako enplegu suntxiketa, suposatu zuelako ere erreferentzia markatzea sektore pribatuai murrizketa eta deregulazio egiteko bidean, suposatu zuelako ere hogeita hamabost orduko akordioarekin greba orokor baten bidez lortutako hogeita hamabost ordutik amaitzea, eta hori ere oso larritzat joko dugu, eta esango dugu hori, notizio hona dela, hori tamago uste dugu jartzea, baina dena beste guzti ere berreskuratu beharra daukagula. Hori izango da, gaur, maian, izango duguna, eta bereiek erantzungo digutena, ja, badakio. Bale? Venga, eskerrik asko!